Busturi txarrok, olentxero eta Mari Domingi gara. Zeran zabize, gu geu lan talan. Eurton, gabon berezizek izango direz, baina guk ez dugu itxuki ingo. Urteroko lez, karrue opariz eta argiz bete eta irrintzi alai dantza taldeko kiden laguntxigaz, Busturin auzorik auzo ibiliko gara, jira eta bira. Txoko guztizek ilusinoz eta doinuz betez. Egoeriek alan eskatute, oitxurek moldatu eta neurri berezizek hartuko guz. Geldialdi barik eta zuzeneko gabon kanta barik. Baina abenduen 24 atxaldien, Busturin egongo gara. Distantzizek mantenduz, baina oso hurbil sentituko gaituzue, eta danon artien gabon berezi honek aurrera aterako guz. Bitxartien, onak izen, talaizter arte!